Arratsaldeon, ongi etorriak guztiok, eskerrik asko etortzeagatik. Eskerrik asko Zaldiko Maldiko elkarteari, beti bezala, aretoa eta behar dugun laguntza guztia emateagatik. Herri Elizako lagunei ere eskertzen diegu, haien laguntza eta herrieliza.org webgunean gure informazioak jartzeagatik. Oiden bezala, beti eskertzen diegu, merezi dute eta. Orain dela 13 hilabete hasi zen hizkune elkartea hau bezalako ekitaldiak eskaintzen. Ikasturtean zehar, 7 ekitaldi izan dira. Hemendik pasatu dira Jose Arregi, Roldan Jimeno, Ignacio Ayestaran, Asisko Urmeneta, Nerea Mendizabal, Paulo Agirre Baltzategi eta Xavier Amuriza. Ekitaldi bakoitzak bere kutsu propioa izan du, noski, baina guztietan giro atsegina eta solasaldi mamitsu eta anitza gauzatu dira. Hitzaldi guztiak YouTubeen dituzue ikusgarri. Aldi berean, aprobetxatuko dut, gaur ere bazkidetzeko gonbidapena luzatzeko. Hemen baditugu, boletin batzuk, eta banatuko ditugu, eta nahi duenak bazkidetzeko zeren eta, nahiko genuke handitu pixka bat bazkideen kopurua. Behar dugu eta, pixka bat gehiago izan. Besteetan bezala, gaurko ekitaldia ere bideoan grabatuko dugu, eta gero interneten eskuragarri jarriko dugu. Ikasturte berri honen ekitaldiei hasiera emateko, Olatz Garmendia gonbidatu dugu eta berak onartu eta eskertzen dizugu, Olatz, eskerrik asko, etortzeagatik. Olatz Garmendia karmeldarra da, Azpeitian jaio zen, Donamariko karmeldar oinutzen komentuan bizi da, eta ez dira gutxi ara iritsi zenetik pasa diren urteak oso gaztea iritsi zelako. Espiritualitateari buruz hitz egingo digu. Espiritualitatearen urratsetan, kontemplalari, bidari, bilatzaile. Hori da izenburua. Bai, judu, kristau eta beste hainbat erlijioetan ere asko eta asko dira espiritualitatean murgildu direnak. Espiritualitatearen sustraiak Biblian aurkitzen ditugu. Abilako Teresa, kristau erlijioan nabarmendu den eredu bikaina dugu. Emakume kontemplalaria, bai eta ekintzailea nekaezina aldi berean ere. Berarengan, ze argi eta ze ziurtasun aurkitu ditzakegu gaur espiritualitatea duintasunez bizitzeko. Hori da galdera eta hemen Olatzen hitza. Hasiera emango diot prestatu dudan hitzalditxo honi, gaia, badakizu hor irakurri duzu eta laburpen bat Iñaki berak egin digu, ezta? Lehenbiziko espiritualitatearen aztarna labur bat egingo dut. Gero ereduak Nazareteko Jesus tartekatuko dut, eta batez ere Abilako Teresarengan murgilduko naiz. Oso berezia izan duzan, da lekuko berezia dugu espiritualitate munduan. Eta berak bere karakteristika landuko ditut, ezta? Emakume bezala, egiaren bideetan nola ibili izan, askatasuna ze garrantzi ematen dion bide honetan aurrera egiteko, gero otoitzelarien ama dugu, kontemplazioa eta mistika. Eta gero azkenengo partian pixketikutuko ditugut, klaro, oso gai berezia da, baina austurak, ezta? 16. gizaldian gertatu zena eta gaur bizitzen ari gerana. Zerbait gainetik bederen ikutu nahi ditut. Eta astera noa orduan. Espiritualitateak mendeetan zehar gizon eta emakumeak elikatu bakarrik ez, osatu eta osotu egin ez dituenik ezin ukatu.
Historiak berak espiritualitatean mendeetan zehar nabarmendu direnen eredu bikainak eskaintzen dizkigu. Moises, Isaias, Ester, Jeremias, Maria, Pablo, Juan, eta Kristo ondorengo Francisco eta Clara, Agustin, Catalina, Teresa, Teresatxo, Edith Stein, eta gure arteko Inazio, Xabierko Francisco, bakar batzuk aipatzearren. Beste erlijiotan ere hor ditugu Konfuzio, Buda, Mahoma, Gandhi eta hainbat. Guztiak ezin ditzakegu gogora ekarri, ez ezagunak ditugulako asko. Eta ezagunen zerrenda bera luzatu egingo litzake. Eta izendatzea bakarrik egunetako lana ekarriko liguke. Hemen aipatu ditugun gutxi hauek gehien nabarmendu direnak edo dituguna dira. Baina hauetaz gain milaka eta milaka ditugu espiritualitatea arnastuz bizian aurrera egin dutenak. Bakoitzari datorskigu burura hainbat jende xume eta harrikoiak ere, familietako guraso, aitonamon edo eskongabe, besteren zerbitzuan jainkoaren eskerutzean bizia eman dutenak, inungo aipuri gabe. Ez ezagun mundutar askorentzat, baina ezagun beren ontasunaz eta ondrautasunaz gozatu dutenentzat. Eta guztien gainetik nola ez, eredu bikain eta goren bezala Nazareteko Jesus aitortzen dugu. Espiritualitatea. Espirituz jantziak gaude denok. Munduaren hasiera judutar sinestunak eta kristauak jainkoari zor diogula bere eraiketa dio. Gaur egun, binbanetik sortu dela diote zientifikoek. Dena dela, une berezi batean, bizi arnasa martxan jartzen da. Hasierako liburuan irakurtzen dugu. Lurra nahas-mahas utza zen, leize handiaren gain ilunbea. Jainkoaren arnasa espiritua uren gainean zebilen. Hebraierazko hitz hauek, espiritua, arnasa, haizea, hatza, esanai berdina dute. Beraz, zorkari guztiok espiritua daramago. Espiritualak gara, espirituak moldatuak. Argia eta ilunbiaren jokoaren fruitu gara. Argia gainditu du, baina argi ilunbiaren arteko borrokak bakoitzagan halako astarna bat utzi digula ere esan genezake. Biblian azaltzen den beste tradizioak zorkari guztiok biziarazten gaituen espiritu edo jainko arnaz horren eragina areagotu egiten du gizakia sortzean. Hau aitortuz. Jainko jaunak lur hautsez gizona moldatu zuen, hau da, ar eta eme. Sudur zuloetan bizi arnaza putz egin zion, eta gizona bizidun bilakatu zen. Sinestunak jainkoagan kokatzen du zorkari guzien jatorria, eta guzien izenean aldarrikatzen 104. salmoan. Zuk arnazak entzean hil egiten eta hauts bihurtzen. Zeure arnaza espiritua bidali eta berriro sortzen dituzu. Sinestunak egingo du hitz zorkari guzien izenean. Hatzaren doinu hitza. Jaunak suduzuloetatik sartu zion espiritu arnazak kontzientzia esnatu, piztu baizion, eta hala aitortzen du Joben liburuan. Jainkoaren espirituak egin ninduen ahaltzuaren arnazak biziarazten nau. Kontu egin dezagun gaur egun zenbatek eta zenbatek erabiltzen duten arnazaren teknika. Bizitzaren zurrunbiloak, berekeskak, saminak, ondoezak, arazoak, konfliktoak eta abarrek desoreka izugarria sortzen dute pertsonarengan. Desorekara daramagu izadia ere,
bere erabilera okerrarekin. Arnasa orekatzea osasunarentzat onuragarria da. Teknika batzuek hori lortzera doaz, besteak haratago doaz, arnasa kontrolpean eukitzeaz gainera, espirituarekin konektatzea da helburua. Utsunea edo betetasuna lortu. Arnasa eta espiritua bat izanik Biblian ikusi dugun bezala, konexio hori lortu nahi da beste espiritualitateetan ere. Gure aurreko mendeetan nabarmendu diren espiritualek ez dakigu teknikarik erabili zuten edo ez, agian ez da ezagutzen behintzat. Pertsona kristau eta sari naiz hemen. Baina agerian dena da, espirituzko bizitzarekin bizitza osoa orekatzea lortzen dutela. Espiritualen artean eredu bikainenetakoa dugun Jesusen Teresaren gana, honela izenpetzen zen, jo nahi dut orain, bere nondik norakoaren hausnarketatxo bat egiteko. 16. mendean, Kastellarrian jaio, Abilan, 1515 eta 1582 hil zen Alba de Tormesen. Moja, kontemplalaria, karmeldarra. Lekaime honek bere bizi denboran titulurik ezagutu ez bazuen ere, fundatzaile eta erreformatzaile ezik, bere buruarentzako gaur egun pilatuta ditu aipu gorenak. Nabarmenenak aipatzearren, zango dugu, espiritualen ama eta doktore mistikan. Elizaren gandik doktoretza jaso zuen lehen emakumea dugu. Eta beste aipamen asko ere baditu, elkarte askok Ugazandre edo patroi izendatuta dute. Beraz, 2 urte barru ospatuko dugu bere jaiotegunaren 500. urteurrena. Orain 5 mende jaio eta bizi izan duzen emakume honek arrasto handia utzi digu. Bai Elizan eta bai gizartean. Berak utzitako ondarea aberatza. Onuragarria bai da asko eta askorentzat. Eta bere ekarriak erasana izan du kultura mailan ere. Ez da bere garaian egin zuen ona eta aberastu zituen esparruetara mugatzen bere influentzia. Altxor horiek museoetan jaso eta gordetzen bai dira. Teresaren eta baita beste askoren ondarea bizia da. Eta beraz, bizirik dago. Zer esaten da honekin? Guretzat ere baliogarri, eragingarri izan daikigula. Hau da, batek bizi eta sinesten duena, esperientzi bizikizun bihurtzen duenean, ez da hori inoiz agortzen, ez da amaitzen, baizik indar bizi bezala transmititzen da. Teresanen kasua garbia da. Horregatik, garrantzizkoa dugu, pertsonai hauek antzinan kokatuta ez ikustea. Bere formak eta erak ordukoak izango dira. Gu bezala, garaian garaikoa direlako, eta eskerrak. Baina bere mezua dinamikoa da. Mugak hausten dituzte, ertza gainditzen, eta ondorengoen bideak argitu ditzazkete. Lagungarri eta suspertzaile izateraino. Bere bizikizunen ziurtasuna eta bertatik sortzen zaien indarra, berme bihurtzen bai zaie eta zaigu gaur egun ere. Teresa doai bereziko pertsona dugu. Idazlaria, bere idazlanak ugaria dira. Liburuak edo idazki handiak edo txikiagoa ditu. 1000 gora omen dira baita ere berak idatzetako eskutitzak. Gaur egun 500 bat konserbatzen dira. Esan dugu moja izan duzela. Kontemplalaria eta mistika. Baina ez zituen bere egunak laino artean eraman, baizik errealitatean oso ondo kokaturik. Etengabeko hausnarketa izan duzen bere bizia.
bere sentidu sakunaren bila arituz eta landuz. Egun oparoak eta krisia jotako egunekin askotan gu guztio bezala. Baina haustura sakonik gabe. Bere izatearekin emakumea, lekaimea, ondo adostuta ikusten dugu. Halako konplexuren bat ere bai. Garaian emakume izatek sortzen zizkion mugak, oso eskolatuaz izateak, baina neurriko konplexua. Etzen inola ere konplexuak zapustutako pertsona izan, Teresa. Idazlaria izan zela esan dugu. Bere garaian, dakigun bezala, kultura handiko jendearen kopurua murritza zen, eta etzen emakumeri tartean, edo oso bakanak. Gizartearen gehiengoa herritar xumeak, esjakinak, analfabetoak osatzen zuten. Baina bazen bitarteko maila bat, idazten eta irakurtzen zekitenak. Jakin mina zutenak, hor erdi mailako familiak sartzen dira talde honetan. Eta sortia izan zuen Teresak, neska izanagatik ere, bere etxekoak horretan saiatu zirelako. Bai aita eta bai ama irakurzaleak izan zituen. Eta beren seme alabari erakusteko arreta izan zuten. Bere komentuetara hurbiltzen ziren neskak, idatzi eta irakurtzen zekitenak izan zitezela nahi izaten zuen. Bere heziketa beraz orduko liburuetan jorratu zen, eta dotrinan. Etzen Bibliarik bere eskuetara inoiz heldu. Debekatua zegoelako jende arruntarentzat. Eta hitzaldiak eta sermoiak ziren beste iturri joria garai hartan heziketarako. Gaurko mass mediaren tokia betetzen zuten. Bere idazkiak moji zuzenduak dira orokorrean. Espiritualitate bidean izaten diren gora beherak, nahasketak, ilunak, iruzurrak eta abar argitzeko, zuzentzeko asmoz. Eta batez ere, bere onuraren probetxua adierazteko. Eta bide horretan aurrera bultzatzeko. Baina bazekien bere mojetatik haratago helduko zirela idazki horiek. Otoitz gaiari buruz ematen dituen erakutziak gehiagoaren gana iritsiko zirela. Bere aitorren tzuleak, konfesoreak ere eskatu zioten idazteko. Bere otoitz bidea, bere esperientzi mistikoak zentzura pasatu behar baizuten. Inkisizioaren itzala oso luzea zen. Gizonezko teologoak ere, garai hartakoa Fray Luis de León, Karrantza, hauek ere jasan behar izan zituzten erasota zigorra, atxilotuak izateraino gutxi batzuek aipatzearren. Nola ez bai izan beldurrik Teresak emakumea izanik eta ez eskolatua? Inkisizioaren itzala bizitza guzian izan zuen Teresak atzetik. Beraz, kultura munduan tokirik ez zuen emakumeak. Ez da bere gizarte hartako esparruetan ere. Deusestua zen, etzen aintzat hartua. Bere zeidegina, emakumearena, etxeko lanetara mugatzen zen. Garbiketak, laboreak, zainketak, emazte eta etxeko andre onna izatera, murrizten zen bere zeregina. Mojarena ere antzeko, eskulan eta devoziozko otoitzetara mugatzen zen. Baina Teresaren izate aiurria hor ito egiten zen. Muga zabalagoak arnasteko beharra zuen. Eta devozioetatik aruntzago doa, otoitzelandan murgilduz. Eta hori defendatuz esango du. Apaltasun gutxikotza dute eta bestei irakatzineirik ari dena bezala, haien gandik ikasi beharrean, batez ere emakumea bada. Orokorrentzat ari bada ere hemen, esakun honen atzean edo azpian bere burua dago. Asarre izpia ere azalduko du tarteka esanez. Mundu honetako epaile guztiak gizonezkoa direnez, ez dute emakumeon birtuterik, susmo txarazpian hartuko ez dutenik. Eta biosmin horretatik Jesusen gana bihurtzen da
eta esaten, ez zituzun gorrotatu gutxietzi jauna emakumeak mundu honetan ibili zinanean, alderantziz, mesede eta babesa jaso zuten zugandik, eta berengan, emakumeengan, gizonengan baino, fede eta maitasun gehiago arkitu zenuen. Zango duzu, Eta erregu egiten dio esanez, ez aldaneikoa jauna, munduak sokoratuak eukitzea, ez gai, zugatik publikoki ezer egiteko, zure egiak aldarrikatzeko, nola zuk esentzungo eskaera zuzen hau, ontasun eta zuzentasunezko epai zeran horrek? Zer esaten digu guztionekin espiritualitaten irakasle dugun Teresak? Honekin ez digu orduan zituzten galgak eta oztopoak bakarrik agertzen, baizik benetako espiritualitatea, gaur egun jorratu nahi dugunok, parekidetasuna kontuan hartzera bultzatzen gaitu. Ikusi dugu garai hartan, etzela konsideratu emakumea, ez eleizan eta ez gizartean ere. Gaur egun zer diogu? Emakumea gizartean urratsa handiak eman dituzte. Lortu du, arlo askotan kostata, baina gizonaren mailara iristea. Irakasleak, osagileak, medikoak, katedradunak, epaileak, zientifikoak ditugu. Eta eleizan zer? Oztopo kanonikoen debekoarekin topo egiten oraindik. Egia da teologia egin dutenak eta horrekin unibertsitateren baten posturen bat lortu dutenak badirela, baina ez asko gehiago. Esaten da, 19. gizaldian eliza langileri galdu zuela, 20. emakumea. Eskerrak Frantzisko Aita Santua zerbait esatena, hasi dela. Egiaren bideetan. Teresaren bizitza eta urratzeri jarraituz, egizale porrokatua zela ikusten dugu. Egitan bizitzeko benetako antzia zuen. Gezurra eta gezur usaia zerion guzia arbuiagarri zitzaion. Dio, egian bidea harturik ez doan espiritua, nahiago nukenik otoitzi gabe. Egitan finkatu nahi du bizitza osoa, otoitz bidea, mistiku bizipenak, eta eguneroko eginkizun arruntenak ere, egiaren galbaean pasatzen ditu. Dio, jainkoa egi berbera da. Eta irudikatu zitzaidan, jainkozko egia honen egia bat, nire inolako esku hartzerik gabe, zizelkatua geratu zitzaidan. Jainkoarekin ditun hartu emanetatik datorskio Teresari argi mesedegarri hauek, aitortzeraino. Egia honetaz, egia handia jakin dituen, jakintzu askok azaldu balizkidate bainan hobeki. Eta jarraitzen du. Ez zitzaidan irudipena izan zitekeelako inolako susmuri geratu. Aditu nuen, arima bat benetan egia beraren aurrean ibiltzea zer den. Ulertu nuen hau, jaunak egia bera dela niri adieraztea izan zen. Otoizlariataz dio. Badaki gogotik utzi duela bere burua haren eskuetan, jaunaren eskuetan, eta ezin diola iruzurrik egin, guztiaren jakitun dagoelako. Berezkoa beraz du Teresak gezurra gorrotatze hori. Esaten digu, nik egia esaten nion, neure ustez ez bainuen gezurrek esaten. Ez da olakorik nahi ere, munduko ezergatik ere, ez bainukeen esango gauza bat bestearen ordez. Eta ondo daki oso lagun dituela gezurrak, uskeria eta iruzurra. Baina jauna erreferente hartuta hau dio. Uste dut ez dagoela, mundu honetako uskeria nigan hainongi inprima dezakeenik, eta hain argi azaldu diezakedaenik ere. Jainkozalea munduan bizi dela eta honen engainu ez ere ondo daki Teresak. Dio,
ez da hemen bezala, bizitza guztia iruzur eta azpilduraz beteri baitago. Norbaiten gogoa, itxuren arabera, zeureganatua duzula uste duzuenean, guztia gezurra dela ikusten duzu. Entzun dezagun orain zer dion 6. egoitzan, honetaz. Nik kasu honetan zuoi gehiago adieraztea nahi nuke, baina ezin daiteke esan. Hemendik atera dezagun, aizpak, gure jainko eta senarrarekin zer edo zertan bat etorri gaitezen, beti eta asko egia honetan ibiltzen ahalegindu gaitezela. Ez diot gezurrik ez dezagula esan, bakarrik, honetan bada aintza jainkoari, badakit eta ikusten dut ardura handi zabiltzatela etxe hauetan, ezergatik ere gezurrik ez esateko. Nik esan nahi dudana da, ibil gaitezela beti egibidean. Jainkoaren eta jendearen aurrean, alik eta zintzoen. Ez dugu nahi izan behar bereziki, geran baino hobetzat inork aurki gaitzan. Eta geure agintzetan, eman desaiogula bakoitzari berea. Jangoikoari berea, eta geure burueri geurea dena. Guztitik egia ateratzen saiaturik. Eta horrela, gutxitzat eukiko dugu lurrau. Guztiak gezur eta iduri besterik ez, beraz iraunkorrez dan mundu hau. Begirada bat, eman dezagon orain gure gizarte honen esparro guztietara, politiko, sozial, ekonomiko, gezurra barra esaldara bilkigu. Eta eleiz elkarte bezala ere, ez gera hemendik kanpo geratzen. Gizarte eta mende guztietan izan dira, gizakion jokabideetan gezurra eta iruzurra hurbileko lagun. Egoismoa gure sustarretaraino sartua baitugu. Eta amet eman dezagun, aulezia ere barrengo dugula guztiok. Joera beti horregongo da. Baina zer gabiltz, gezurra eta iruzurra erabili bakarrik ez. Estali ere egin nahi ditugunean, dirua eta influentziarekin askotan, hemen ere tinko dabil Frantzisko aita santua. Irmo eta gogor azaltzen zaigu gai garrantzitsu honetan Teresa irakaslea. Egitik urruntzen den espiritualitateak ez dauka zer eginik eta zer esanik. Gaur galdua duen kredibilitateak honekin ere zer ikusia duela aitortu beharko genduke. Askatasuna. Badu beste gai bat ere Teresak irakasleak estuma handia diona. Askatasuna. Joaren evangelioan Jesusek honela dio. Egia ezagutuko duzue, egiak aske egingo zaituzte. Beste itzulpen batek honela itzultzen du pasarte hau. Ezagutuko duzue egia, semeak askatzen bazaituzte, egiazki ala izango zerate. Eta egiak zeuen buruaren jabe egingo zaituzte. Egiaren jarraitzaile zintzo eta zuhur izateak Teresa bere buruaren jabe izatera eraman zuen. Berdin gu ere horrela jokatu eskeroz. Eta askatasun bidetik abiatzera. Eta bere ikasleei ere horretan ahaleginduz daitezela esaten digu. Badira bizitzan geure buruaren jabe egin geran einean, guztia ditugu une horiek, intuizio batzuek zaten digutenak, hemendik, hau da, bide batetik edo erabaki baten atzetik jarraitzeko. Teresari berdin gertatzen zitzaion, jainkoaren argi bereziak jasoz, zintzo erantzuteko asmotan zebilelarik. Lehen aipa bezala, emakumeak debekatua zuen otoitzaren landa jorratzea. Bere aulezia eta buru argintasuna arriskutsua zirela esaten zuten. Baina Teresak aurrera egiteko kemena izan zuen. Berak dastatu zuena, onuragarri zela ikusirik besteak ere honetara animatu nahiaz. Ahozko otoitza nahikoa omen zen emakumeentzako.
baina ausardiaz eta askatasunez, Teresak ahozko otoitza bihotzera, burura, gogora eramaten erakusten digu. Esaten du, askatasunez ibili behar da bide honetan, nor bere burua Jaungoikoaren eskuetan jarrita, zioen. Eta ez estututa, kikilduta, espiritu libreaz ez ibiltzea, bide honi ekiteko ahul ibiltzea da. Gero Teresa otoitzelarien ama ere badugu. Beretzat otoitz egitea, ez da bakarrik jaunari mesedeak eskatzea gure beharretan, hori ere bai. Teresak pertsona ez du bere ahuleziekin edo ezinetan bakarrik ikusten. Jaungoikoa maitasuna bada, Joan Apostoloaren lehen gutunean esaten zaigun bezala, maitasun hori beregan jasotzeko eta gozatzeko den norbait bezala ulertzen du pertsona. Eta maitasun hori beregan heldutasunera eramateko gai dena. Hor inprimatzen digu jaunak bere duintasuna. Bere ispilu bihurtzen gara. Eta horrek adiskidetasunerako ere gai egiten gaitu. Adiskidetasuna bere kideekin eta jaungoikoarekin. Sorkari mugatua batetik, baina bere sorkari garen bezala gaitasun sakon zabal handiarekin apaindua gara. Berezkoa du adiskidetasunak, lagunak adiskideak berdintzea. Bakoitzaren kondizioak eta izateak berdintzea. Adiskidetasunean, hitzaren eta komunikazioaren askatasuna gehitu, handitu egiten da. Horregatik, Teresari barren-barrendik sortzen zaio jaunari esatea. Hoi zein adiskide ona zaren ene jauna. Nola atsegin ematen diozun eta jasaten eta itxaroten diozun, zeure izaerara bihurtu arte, eta bitartean nola eramaten duzun haren izaera. Kontuan hartzen dituzuen jauna, maite zaituen uneak, eta damusko unetxo batekin, ahaztu egiten duzu, iraindu zaituenekoa. Izauen sakontasuna hausnartzen jakingo bagenuke. Teresak honela definituko du zer den bererentzat otoitza. Gogoetazko otoitza ez baita nere iritsiz maite gaituela dakigunarekin adiskide harremanetan jardutea baizik. Eta animatzaile zutzua dugu esateraino. Eta oraindik otoitzari ekieniez dionari, eskatzen dionik, jaunare maitasunagatik, ez dakiola falta izan ondasun handi hori. Hemen ez da zertan bildurturik, hemen nahi izan behar da. Izan ere aurrera ez doanean, eta jainkoak haiei eman ohi dizkien atsegin eta doainak merezi dituen perfekziorantz jotzen ez duenean, gutxi irabaziarren zerurako bidea ulertuz joango da. Teresarentzat adiskidetasunean bizitzea, bizitz erabat, estilo bat da. Berdin gertatzen da, otoitz bizitzarekin ere. Adiskidetasuna, otoitza, ez dira une berezi batzuetara murrizten mugatzen. Ez gera lagunak edo otoitzelariak noiz behinka, gara edo ez gara. Eta otoitzelari bat kontemplaritzara heltzea posible izango litzake, bai noski esaten dugu. Eta ez heldu litekeela bakarrik, baizik heldu behar lukeela, eta zehatzago esan da, helduko dela, bidean, iruzurren edo tramparen bat zeharkatzen ez badabintzat. Espiritualitatearen bidea, argia, zehatza eta zuzena da beti. Hor ez dago bai baina ez, bestea bai baino ni, ez dago lako konturik. Erabaki sendoz dabilenak, jomugara iristea lortuko du. Otoitzak, gure izatearen egia eta gezurra, jaungoikoaren argitan jartzen ditu. Eta erreferente dugun horrek garamatza bizitzan, nola
eta zertan jokatzera. Eta hortik kontemplaziora. Eta kontemplazioa esaten dugunean, gure begiak begirada bereziz janstea da. Norbera, ingurua, ingurukoak, izadia eta jangoikoa bera, begirada berriarekin ikusi eta hausnartzea. Ez da begiratzea bakarrik, ikusi eta ikusmen horrek ematen digun horretan inplikatzea baizik. Erlijio guztiek dute, beren jainko gorenek, pertsonaren ona nahi dute. Hori ez dago inolako duda izpirik horretan, bestela jarraitzerik gabe geratuko litzazke. Eta hori sinesten ez duenak, jakina, erlijioaren etzai eta aurkai bihurtuko da, normala. Kristau erlijioak esaten digu, jainkoak ez bakarrik gizakiaren ona nahi duela, baizik jangoikoak gizon egin dela eta egiaztatzeko gure artean jarri bizitzen. Hau behi dela harrigarria. Nazareteko Jesusengan hurbildu zaigu. Bera dugu geroztik erreferente berezi eta bizi kristauok. Beregan ikasten dugu kontemplatzen. Bai bere aitaren bihotz beratasuna, aita amatasuna, bai izadiaren ederra. Eta gure inguruan arkitzen ditugun bihotz zabaltasunak, borondate oparoa, apaltasuna, eta alderantziz, gorrotoa, azpikeria, ikusezinak, faltzukeriak, saldukeriak. Nazareteko Jesusengan jainkoa presentzia eta maitatsun bihurtu zaigu. Bera dugu kontemplalarien eredurik bikainena. Mundura etorrita lehen 30 urteak horretan eraman zituen. Bizitza bizitzen. Lehen urteetan bizitza zertzen ez zuen teorikoki ikasi, baizik buru belarri bertan murgildurik. Bere erlijioak erakutsi zion jainkoa bizien jainkoa zela, bizi emailea. Baina bere gizartean bizi eskubide hori ukatu egiten zela sumatu zuen. Batzuek oparotasunean bizi ziren bitartean, beste batzuen bizi zinean zirela beste batzuek. Gaur gertatzen den bezala. Jainkoak ezin eman amet hau. Ta Jesus bere bidalia bizitzaren bermatzaile agertzen zaigu. Biziaren alde, berea azkeneraino eramateraino. Kontemplatu eta sofritu egiten zuen, jende xumearen bizi ezina, gaixotasun eta eritasunen sama, bizitzak berekin dituen porroten samilarriak. Eta bestetik, botereak eta dirua sortzen dituen morrontzak eta injustizi ikaragarriak. Aberatzak eta boteretzuek nola zapaltzen zuten herri soila, eta bestetik, jende humilaren bihotz eta eskuzabaltasuna, borondate eta elkarrenganako ardurak. Guzti honen aurrean Jesusen begirada kontemplatiboa, zuhurra da, zorrotza askotan, gertutik begiratzen dio Jesusek errealitateari. Gai zen bere azpijokoak eta trampak agerian jarri eta salatzeko. Bere begirada zuzena zen, garbia eta gardena. Aurrez aurre begiratzen zekien. Etzen zeharka begiratzen zuen horietakoa. Jesusi guri bezala, errealitateari begiratzeak ematen zion bere jokaera bereziaren funtsa. Errealitatea landa, esparru irekia da. Guk askotan itxiturara eraman nahi badugu ere. Izan ere, ez ustekoak, ez ezagunak, sorpresak bildurtu egiten gaituzte. Gure joera kontrolpean eukitzea da inguratzen gaituen hori. Askotan gure seguritatea guztiaren gainetik jartzeraino. Beharrezkoa beraz, noiz behinka bederen, egunerokotasunaren martxatik irten eta bizitzari begiratzea, kontemplatzea. Bizitzan ikasi eta zaildu behar dugu esperientzia bera. Bizitzak bere gogora berak
ematen digute eskarmentua trebakuntza. Eta ez bakarrik eguneroko jokaera eta egin beharretarako, baita ere. Gure buru barruan egosten diren erabaki eta asmo sendoetarako ere bai. Teresak ere bere bizitzan, otoitzeremuan batez ere, bere bizipenetik hitz egingo digu. Esperientziatik. Gauzak, gertakizunak eta pertsonak begirada berriarekin, aruntzagoarekin ikustera iritsi zenean. Bizitza beraren eta otoitzaren sena, bizikizun bihurtuko zaizkio. Eta esperientzia bera bizitzaren jakinduri. Berak dio behin eta berriro. Nik neuk ikusita, esperimentatuta dakidana esaten dizuet. Otoitzaren gauza hauek nik argi-argi esatea nahi dudan arren, oso ilun izango da esperientziarik ez duanarentzat. Oso kontuan hartzekoa da esperientziaz dakidalako diot. Beraz gauza guztietan esperientzia eta zuhurtzia behar dira. Hau horrelaxe da eta esperientzia duenak ikusiko du letras letra horrelaxe dela esan dudan guztia. Etengabeko leloa du hau Teresak idazki guztietan zehar. Izan ere, bere garaiko letradunek esaten zioten, emakumea eta eskola gutxikoa izanik, guztiora deabroarena zela. Duda ere sartu izan zitzaion inoiz. Berena izango tezen arrazoia. Baina jaunaren argitan eta pakean jartzen zelarik, usatu egiten omen zitzaizkion duda horiek. Eta egitan zegoenaren ziurtasunak betetzen barrua berriro. Orduan beharrezkoa bazen esperientzia, gaur ez gutxiago, esango genuke. Guztia kolokan jartzen duen gizarte eta kultura honetan. Mistika. Mistika izenburua ere badarama Teresak. Izan ere mundua eta mundukoen ibilbideak arakatzen abila bazen. Jainko esperientziduna bezala nabarmentzen da. Honela dio beste batean berak. Etortzen zitzaidala bat batean, jangoikoaren presentziaren sentimentu bat neure barruan zela, edota niarengan murgil eginda. Nengoelako zalantzarik ez izateko eran. Sintoma asko ditu mistikak, baina ni Teresak aitortzen dituenetara mugatzen naiz orain. Hitz hauekin esaten digu. Argi ikusten du ez dela berea, eta ez daki nola eman zaion hainbesteko ondasuna. Baina argi ikusten du gainezkaldi bakoitzak dakarskion probetxu handia. Teresari ez zaio mistika fenomeno bezala interesatzen. Baizik ze ondoren usten dituen. Bai norbere buruaren onerako, hau badakit, zaten du, nik eta esperientziat ikusi dut. Hemen arima jaun eta jabe gelditzen da, eta askatasunez. Eta egiaz horrela gertatzen da guztia, liuramenduak benetakoa badira. Eta onura hori bestentzako ere bai, zaten duenean. Arimen onerako ditudan bultzada indartsuak. Mistika hitza eta bere esanahia ez dugu orain etimologikoki adieraziko. Sinpleki esan da, azaletik adierazita, askoren ulermena izango litzake, arlo honetan begia gora jasoz, lainoetaruntz, gure gorputza arintasun baten poderioz, lurretik zerbait altxako baliz bezalako zerbait izango litzakeela, fenomenoan laburbilduz. Izan ere, aitortu behar dugu, gure gorputza hau askotan edo tarteka astuna, neketsua eta mingarria gertatzen zaigula. Horrela eraman da sufritzen dugu askotan. Kostatutzen zaigu horretatik iges egitea, eta joera dugu hortik iges egiteko. Igesa, banaketa, engainua oso geuria ditugu. Eta gorputza oztopo bakarrik ez, zerbait gehiago nahi dugularik bertatik aldendu nahi izan dezakegu. Espiritua beretik bereiztuz. Eta hau arriskutsua da.
Aspalditik ulertu frogatua izan da, gorputza pasioen kokaleku bezala. Eta materia geran sentsazio horretatik iges egin nahi izaten dugu. Gure gorputza materia osatua oztopo gertatu dezaiguke, hori baino gehiago geran sinesmenean. Eta hortik bereizketaren ahaleginak, gorputza eta espiritua banantzeko joera hori. Instintu eta pasioak gainditu nahi horretan. Horrela, espiritualagoak izango geran ustetan. Eta tentazioa dau, beti gurekin daramagu, hurbileko lagun dugu, betidaneko joera hortan. Platonismoaren eragin honek, berehala aurkitu zuen zirrikitua, kristautasunaren muinean sartzeko ere. Eta aldi batzuetan indartsuago eta bestetan motelago, hor jarraitzen du. Erlijio guztietan ditugu mistikoak. Horiek erakusten digute, pertsonaren espirituak une batean edo sarritan jangoikoaren espirituarekin konektatzen dutela. Kristautasunaren edukiak, kristaua, errotik mistiko egiten du. Bataiotik bertatik errege, profeta eta apaiz gantzutua da kristaua. Hori bai, gauza bada sinestea eta bizitzea, eta bestea bizipen bihurtzea hori. Baina aitortu behar genduke guztiok izan dugula inoiz mistiko une hori. Abestiak dioen bezala, gertatu zaionak daki, Jesus maitatzea zer den. Eta hori aurretik, Jesusek maitatuak izatea zer den dakigulako da. Letra hundiz izendatzen dugun mistikoa Nazareteko Jesus dugu. Bera da esaten diguna, jaunaren espiritua niregan dago. Eta ez une batez, baizik osotasunean, bere bizi guztia estaliz, jantziz, bizituz. Horregatik, gaida ere esateko, bakea zuei. Eta haien gainera arnasa botaz esan zien, hartzazue Espiritu Santua. Honekin zer esaten da. Kristau mistikoak, Jesus, jainkoaren seme gizonegina, bere bizia izango duela eduki. Argi honek argi egon beharko lukeela esan genezake, baina askotan eta askorentzat ez da horrela. Entzun dezaiogu Teresak berak horretaz izan zuen zalantzaz. Dio, eta behin eta berriro esaten dute kentzeko norberagandik gorputz irudipen oro, eta jainkotasunaren kontemplaziora hel daitezela. Izan ere, Kristoren gizatasuna bada ere diote, hain aurrera doazenei enbarazu edo oztopo zaiela kontemplazio osorako. Baina behin aita Zetina, jesuitak, bere zuzendaria orduan esan zion, ez ezala pentsa beste ezertan, Kristoren gizatasunean baizik. Eta esperientziarekin konbentzitu zen, eta nola gainera, defendatzaile zutzu izateraino. Kontemplazio gorenerako bidea izan behar zuela Kristoren gizatasunak. Kristoren gizatasun santuaz maitemintzera luzatzen digu konbitea Teresak guzti hori. Eta guzti honekin zer diogu. Kristoren gizatasunarekin batera gure gizatasunaz bakoitzarena, gizon emakumeena eta gizarteaz ez geureaz bakarrik, auzo bihurtu zaigun mundu honetako beste alderdietakoaz ere maitemintzeko deia jasotzen dugu. Denok gizakide gara, eta beraz elkarren arduradun. Ez dut uste inongo jainkorik egongo denik, guk hortik iges egitea amet emango lukeenik. Beste kontu bat, Teresaren garaiko gizartean denak sinesteduna ziren. Kristauak, musulmanak
edo judutarrak. Gero, errege katolikoek denak katolikotasunera bihurtzera behartu bazituzten ere. Gaur ezin dezakegu esan hori. Bestalde, Teresaren garaian, urte batzu lehentxeago, Luterorekin gertatutakoak ekarri zuen austurak etenak Elizan min handia eman zion Teresari. Elizaren parteide eta benetako maitale zelarik, sufrimendu handia jasatzea suposatu zitzaion honekin Teresari. 5 mende geroago, hor jarraitzen dute austura horiek. Ekumenismoaren sentsibilitatea gehitzen dijoa. Bakoitzak egin duen bide horretan sortu diren ñabardurak honetziz, sortuko dela batasuna, jakin behar dugu, onartu behar. Garai hauetan, gure izan ere, izan ditugu etendura mingarriak. Teologia eta doktrinari bide berriak irekitzen saiatu direnak, pairatu dituzten eta oraindik ere jasatzen ari diren zailtasunak ez dira makalak. Eta etendura larria, Eliza eta kulturarekin gertatu dena da. Eta besteen artean, etendura honek ondoren mingarri bezala ustuketa ekarri digu. Elizak ustutzen dijoaz, isilik dijoa jendea gure Eliz eder eta handietatik. Orain urte batzuk arte, gure herrian bizi izan den erlijiotasuna itzaltzen dijoa. Batez ere Europa mailan gertatzen ari den fenomenoa dugu hau, dakigun bezala. Sekularizazioak jo gaitu. Izan ere, gizartearen historian gertatzen ari den aldaketarik handienetakoan arkitzen omen gera. Paradigma berriak sortu behar direla, edo sortzen ari direla. Eta aldaketak krisia darama berekin. Krisia jota aurkitzen gera arlo guztietan. Ekonomian, gizarte baloreetan, kulturan, politikan, ekologian, erakundeetan, erlijioetan. Aldatzen goaz, kolokan gaude, oina nun jarri ez dakigula. Krisiaren sakontasunak kontzientziak ikuti ditu. Pertsonaren muina, pentsaerak, izatea, dena idean dago. Nola ba, eta zer transmititu, ezertan sendotasunik ez dagoen une honetan, gorko pentsalariek, hau da Mardones, Martin Velasco, Jose Arregi, ongi aztertzen dute, gai guzti honen garrantzia eta eragina. Ez bakarrik bakoitzaren kontzientzian, baita gizatalde kolektiboan ere. Eta guzti honek nahastu egiten gaitu, asaldatu, eta ein batean desorekatu. Sekularizazio honek ez sinestearen kultura ekarri digu. Erlijioa ez da apreziatua inguru askotan, eta beste batzuetan mespreziatua ere bada. Behin ez bukatzen, Zer egin, gauza bat da argia, ez garela lehenera itzuliko. Erlijiotasunak modan egon lehizke, eta ongarria da berez erlijiotasuna, pertsonaren alderdi bat, osagarri bat delako. Eta hau ukatzen duteneri, ea ukapen horrek gizatiarrago, beste gizon emakumeekin solidariagoak izatera bultzatzen dituen galdetu beharko genieke. Baietza balitz erantzuna, aurrera erantzun beharko genieke. Eliza aita batek dioen bezala, jainkoaren aintza gizakiaren osotasuna baita. Eta hori gertatzen ez denean, gezurrezko jainkoaren atzetik gabiltz. Erlijioa giza ororen osagarri izanik, kristautasuna jende andanaren zatalda, galdetu beharko genduke. Mateoren evangelioan Jesusen azken hitzak haue dira. Zoazte bada eta egin herri guztiak nere ikasle. Markosenean honela dio, zoazte mundu guztian zehar eta hotzegin berri ona guztieri. Eta Lukasenean eta esan zien, Jerusalenen hasita herri guztiei
bihotz berritzeko hotzegin behar zaiela. Baina kristautasunean ere, erlijiotasuna eta Jesusen bizipena bereiztu egin behar dira. Milaka eta milioika omen gara, kristauen zerrendan sartzen garenak. Baina zenbatek benetako jarraitzaileen konpromisoa. Erakunde baten barruan gaude, arauak eta beste gauza asko ditugu lagungarri. Baina Jesusen bizipenik gabe, porrot egin dezaiguke guztionek, eta egiten ari da. Jesus eta evangelioaren atxikidurarik ez bat dugu, ahuldurak estaltzen gaitu. Haize boladak sartuko dira. Ekaitzak eta era guztietako zurrunbiloak, eta irentzi egingo gaituzte. Gure fede eta itxaropenak pot egingo dute. Agian desagertzeraino. Jesusen esperientziak mantenduko gaitu tinko eta lerden. Hori aitortzen digute, Teresa eta beste lekukoek. Hau egia da. Bidea markatzen digute, Jesusengan eta bere aitarengan uste ona jarririk, bizian, pertsona ororen duintasunaren alde jokatuz, zuzentasuna defendituz, egiaren alde borrokatuz, askatasunaren seme-alaba garela azalduz. Bere hitzak eta aita jainkoak onespendu zuen bere bizia berme dugu. Bakea zuei, eta ni zuekin izango nauzue egunero munduaren azkenera arte. Asmatu zuen Karl Rahnerrek esatean, mendi honetako kristaua mistikoa izango zela, edo ez zela kristaua izango. Joan dira garai bateko babes eta estaldurak. Bizipena dugu eusgarri, eta bizipenak egingo gaitu sinesgarri. Ez dezagula ahaztu ere, zuri edo zurekin esanez zuzendu zitzaigula Jesus. Ez zitzaigula Jesus, baizik zuei, zuekin. Talde bat gara. Taldetxo bat agian. Bere garaiko jarraitzaileak ere, Jesusen garaian, oso multzo txikia ziren. Etzan jende aldana, bere atzetik ibiltzen. Taldea behar dugu batetik elkarri bizkar egiteko. Hori izaten zuen Teresak ere. Eta elkarri laguntzeko, gure fantasiak eta desbideratzeak zuzentzen laguntzeko elkarri. Hori ere gertatzen bai da. Eta elkar suspertzeko eta animatzeko. Horregatik, hain garrantzitsuak hizkuneak, bide lagunak, bideak argitzeko, gure nundik nora ezak iparrereunt zuzentzeko. Teresaren azken hitzak hilzorian zegoelarik hauek izan ziren. Batetik asperen eginez izan zuen. Azkenik Eleizaren alaba bezala bukatzen ditut nere egunak, hau da, Eleiza barruan. Eta bestetik, abia gaitezen, ibiltzen jarraitzeko ordua bai da. Jangoikoaren testigua beti bidean eta beti bide lagun. Eta dei hau guzti hori zuzentzen zaigu. Izan gaitezela ibiltari beti, bide berriak eraikiz, etorkizuna arakatuz, bizia bizigarri gerta daigun. Eta gaitu dezagun, zoriontzu izanez. Eta amaitzeko, hain ezaguna degun, Teresaren olerki hau dakarkit guztion gogora. Itzulpena bizkaieraz bada ere. Etzaite kezka, etzaite izukor, dana da igazkor, jainkoa da aldakaitz. Eroapenak oro jadesten, jauna daukonak guztia dauko, jauna soil nahiko. Eta besterik ez. Eskerrik asko. Nik bereziki eskatuko nizuke
esperientziatik, zeure bizitzatik, nolabait, nola daramazuen, eta nola posible dugun guk ere hori aurrera eraman. Espiritu hori, mistika hori zure esatezu argi eta garbi, hor lanio artean igoko bagina bezala eta horrela. Hau da, ikusten dut zuek elkarte bezala, pertsona bezala, lanio artean etzerate bizi. Eta mistika hori aurrera daramazue. Zure elkartean, zure komunitatean, zure pertsonan, nola daramazue. Bueno, esan genezake, klaro, gu kontemplariak era, eta horretarako bizimodu berezi bat darama. Guzan nahi du, bizimodu berezia edo kondizio berezia ditugu. Agian hori errestu egiten digutenak. Baina guk horrek estatus horrek ez gaitugu privilegio bereziarik ez dugu guri ematen. Bakoitzak gauden tokitikan lortzen dugu jainko esperientzi hori. Eta lehen aipatu dudan bezala, ez aldugu inoiz unetxoren bat, ez aldugu ulertan dauko gogoan, Jesusen esperientzi hori izan dugula, ez da? Hori erreferente bezala hartuta. Egia da gaur zaila dela, mundu honetan lanean, da aratonakin, martxa hundia darabilkigu, eta hor bilatu beharko dira, jendia bilatu egin beharko ditu, hor tarte batzuk edo une batzuek. Guk errestuta gure antolaketak erresten digun une horiek, hausnarketa berezi bat egiteko. Hori guztio lortu dezakegu zerbait. Nik uste dut. Eta hortarako lagundu elkarri, izan dudan bezala elkarri bizkarregin, edo uneak bilatu, hori konpartitzeko, edo gure mistiko horien idazkia baditugu, horiek irakurriz, horrek asko laguntzen du, Teresaren irakurketa guztien eskura dago. Eta eragin handia dauka. Eta nik uste du, gaina zenbat eta gehiago ezagutu Teresa maitagarriago egiten dela. Gaina kristau mistiko bezala eredu bikainenetakoa dugu. Zaten dut, besteak alako platonismo baten erasana edo eragine badutela, baina Teresa benetan kristaua da. Jesusen gizatasuna. Hor egiten du bere esperientzia. Eta horten hemen da berezienetakoa. Kristau bezala, bera hemen da berezia. Eta bakusa bilatu beharko dugu, geure inguruan edo nola landu, otoitz leku bereziak bilatu, pixketa hausnarketa egin, eta gure mistikoek konpartitzen digutenak osatuz, eta hortikan piztuko zaigu zerbait, nik uste piztuko dela zerbait, sortzen dela. Norbait prestatzen geranean zerbait sortzen da. Zure hitzaldia oso aberatsa niretzat gutxienez. Hasiera bat izan du, esanez, mistika eta espiritualtasuna budismoan, sintoismoan, beste erlijioan, eta nik esako nuke baita ere ateoengan izan diteke mistika baten izpiak eta ziak. Orduan esango nuke zertarako kristaua izan. Zertarako kristaua izan. Espiritua denengan dago, mugarik gabe. Eta orduan, mahometanoa, musulmana, edo kristaua izatea, edo budista izatea, edo poeta izatea, bueno, oto dago, espiritua honekan dago ere. Zer ematen du gehiago kristaua izatea, kristau maitasunaren bizea. Nik uste dut kristau esperientzia, bestiak ez ditugu errespeto guztiak entratatuz, ez da, berezia dela oso. Dana dia bereziak eta danak errespetagarriak. Horrez dago bat gehiago gutxiagotzat. Baina kristau esperientzia oso berezia da. Eta horrekin izan nahi du, hori bizitzeko sortea izan dugunok privilegiatua gerala, nik uste dut. Ez bestiak ez direlako, bakoitza daukagulako, bakoitza bere ezea, ez da. Baina, Kristo jagoikoak
jangoikoen esperientzia, gizatasunean, esperientatzea, gauza berezia da. Hori kristautasuna bakarri dauke. Ez daukate beste erlijioak. Baina, ez da badigarria izango. Esango litzake, bai, klaro, bai. Badira, dialogo batzu, esare kontuz honekin, Bai, kontu zibili, gaine teologiara asko aurreratzen nahi da, oindala gutxi, Jose Arregik hitz egin du, teologia, neuroteologia hitz egin du, gauza berria datorz, da hor dauzkogu mundu osoak irikila ditugu, eta harakatzen jardun behar dugu, ez da itxia, eta ez da esaten, oneraino iritsi gara, eta hau da gauza, esparroa irikila dago. Eta hori landuz, da usnartuz, da aberastuz joan behar dugu. Esperientzi bakoitza izan behar du, aberazgarri. Ez da bertan mugatzen, esperientziak ez dira inoiz bertan beregan mugatzen. Baize beti irikia dira. Eta gauz, irikiruntz duguaz gainera. Hori da gauza hona emistekarena. Besta gauzak itxitura dute, lortu dut hau, donera iritsi naiz dekito. Ez. Mistika esperientzia beti irekia eta zabala da. Eta hor aberastuz joan behar dugu elkar. Karo, ze asko, izan lehizke peligroso, zuko esan dezu bezala, ez da gauza asko esatea, zu kontu zibili behar da, eta baina hor bakoitzak guk Teresaren esperientzia ipatu dugu, bere aberastasuna, eta nik uste baliogarria dela Teresa diguna, eta beste santuek eta beste mistikoe digutena ere. Eta dana die esan bezala, errespetagarriak, erreligio guztietakoak. Bai. Eta Jesusaren berak esaten digu, Mateo 25. kapituluan, sorpresa, azken sorpresa. Bai. Asko, ez dakite. Ez dakite, hori da. Jesusen izenean egiten zutela, baina egin zuten ondo. Bai. Baina zerbait ondo egiten denean, nik uste hor barrenean zerbait badala hor. Gauza bat, ondo, benetan, egiten denean, hori esperientzi gertatzen da. Zu borondatez da, biozabaltasunez da, egiaz jokatzen baduzu, hor mistikan esperientzia badagor. Jangoikoa zuzenean hor sartuta ikusi ez arren. Nik uste dut, ez dakit. Jangoikoa eta gizatasuna alkar egite horretan egiten den esperientzia oso berezia da. Beste erlijioa jangoikoa joan bakarrik esperientzia egite. Ez, jangoikoa eta gizakia geragu. Guk ez gara estratosferan bizi edo ez gara estralurtarrak ez gara. Baize gure horretan esperientzia egitea, hori da gauza, bona. Ikaragarria. Zandu da bezala jangoikoa zuzenean edo giza esperientzia zuzenean. Hor jangoikoa bai dago maitasuna, jangoikoa maitasuna bada, zandugun bezala, maitasun ekintza benetakoa denean, hor esperientzia dago. Agian, zugu esan duzun bezala, orain ez gara konturatuko, baina iritsiko da momentu bat konturatuko, kontu araziko gaituztenak. Haizu, hor nengoen, niri egin ziazun. Esperientzia hori, orain edo lehenago, hor dago. Oinar dilota, baina hor dago esperientzia hori. Oseak, elkartuko gaituenak, batean, sinismen batean, elkarte batean, ez dire teoriak izango. Ez budistenak, ez elizarenak, ez katolikoarenak. Baizik, erlijio batetik edo bestetik, gizartearen osotasun hori bila gabiltzena. Hori da, bai. Orduen, bakoitzak bere fedetik, bere mistika hortik bideratu behar. Hori da. Norberak bere osotasun hori bilatzea. Eta osotasun hori bilatzerakoan, elkartuko gara beste fede batzuetatik, helburu berarekin, fedea bizitzen dutenarekin, ez? Bai, hori hola da, bai. Baina kristauak doai berezi badauko gortaraka. Zen nahi dut, hor dago hori. Bai. Aipatuko nuke beste ideia txiki bat hildo honetatik. Kristaua da, Nazareteko Jesusekin bizitzan zehar, momentu batean edo bestean topo dindola. Eta esperientzia oso pertsonala da, eta nola baiteko aukera, neurri batean aukera bat da, ere oso pertsonala. Orduan nik, konparatuko nuke, bitoke batekin.
Zuk galdetu aldiozu senar bati edo emazte bati edo, bueno, bikotekide bati zergatik eskonduen pertsona horrekin. Edo bizi den pertsona, justo pertsona horrekin, bueno, pues bizitzen zehar, topo egin dutelako bi pertsona hori, eta zerbait sortu delako, eta konpartitzen dute bizitza. Eta galdetu aldiozu teorikoki, bueno, baina beste pertsona batekin egin hartzen nuen, bueno, pues agian bai, baina nire bizitzako esperientzia izan da, hau, pertsona honekin. Orduan, teorikoki erantzuna ematea galtzen gara, ez? Bai. Bueno, pues, esperientzia praktikotik dator. Bai, nire alderdi horretik. Askotan galdera, bueno, eta zertan bereizten da azken finean errekio bat o bestea eta galdera horiek, bueno, ondo daudela egitea, ezta? Ondo dago. Baina oso iruditzen da oso teorikoa direla, ez direla praktik, ez direla benetako, gertatzen zaiguna. Zeku mugatua gara eta bakoitza doka bere bizia. Eta hori, ejemplu hori oso ondo gareta dago. Egin dezakegu maitasunaren teoria bat. Bai. Edo jainkoaren teoria bat, edo espirituaren teoria bat, baina gero bizitza beti konkretu izaten da. Eta orduan, maitasunaren teoria niri ez di laguntzen maitatzen. Niri maitatzen laguntzen dit persona konkretuak, edo emazteak, edo semeak, edo... Orduan bueno, zein da hobe? Hobe? Niretzak bau da, eskezten da besterik. Eta ez bakarrik ez daukadarako besterik. Ezik eta aukera konkretu honek iriki dizkit nik amesten ez nituen posibilide guztiak. Hori da. Orduan. Ez, eske... Baina, bakoitzak egin dezala bere bidea, baina egin dezala. Teorian, azten badera, egin gabe egontiko gara. Eta espiritualitatea, ni uste dut hortan, bide bat egiteko idea dela, ez aurrez jakin eta gero egin. Nire bakarrik ikasten da. Bai, bai. Eta ari hartuta. Ni uste nuen, lehen ez da bajoa. Gaur egun mistikaz eta hitz egitea tola nahiko arraroa da. Eta irudia da, lehen errezagoa zena. Iztautasuna eta dena, normaltzatzen zen, jainkoa eta ez da gizatea garitak. Eta Santa Teresako, omendio momentu batean, erderaz esaten dut, estos tiempos recios para creer. Ordu nire zaila batzen? Ordu nire bai. Nun bai. Bai. Ze kontu ez da, teoriak eta jainko badala edo ez dela biziketa, bide hori egitea. Hori etzen normala. Ez. Gaur ere ez? Ez, gutxiago. Baina orduan zaila baluma zen, gaur ez da zailagoa, Esan dut, hori egiteko, hain erreiz egin dezakegu gaur, orduan bezala. Hain zaila da, orduan bezala. Hor, kultura aldatu daitezke eta baina bide hori beti izango da posible. Ez zaitasunen artean, beti izango. Hori da. Asko, segurazki pentsatzen dute, pertsona kontemplariak edo monja kontemplariak, bizitzaretela agian, mundutik aparte, ez? Baina, biztan da ez dela horrela. Oso konstientea zaretelako nola dagoen gure gaurko mundua, gure gaurko gizartea, segurazki jende asko baino konstienteagoa. Bai. Eta, hori deigarria da, ez? Nola aipatu duzun, bizitzen ari garela, historian, maneratean, gure gizartean, momentu oso berezia, aldaketa sakoneko momentua, eta nola hori, bizitzen duzuela zuek ere, bai. Zuen bizi moduan eta hori buruz, zerbait aipatzeko. Bai, aldaketa guztio bizi dugu. Gure bizitzan ere, krisi handia daukagu, zan nahi dut, eta hori ere, gaurko gizartean gertatzen aldaketa horren eragina da.
ez da ez, gaizki bizi izan dugulako gure bizi behar gendunaga, ez gera behar bizela bizi, gure eginkizunak ez dara maskiko ondo, ez horlako konturik ez dago. Kulpabilitatea guxatu egin behar dira. Baitzi, beste toki batetik ikusi behar dira gauzak. Bagoitzak gure aldan ondoen egia bizitzen, danak, eta gaur ere errua zeni bota behar diogu, baizik. Gertatzen dira, eta gertakizunak harrapatzen gaituzte. Eta hor goaz, eta aurrera bide horrei, hausnarketa hori beti irekiz, eta hor sentimentu horrei oparotasun emanez. Ez kikildu, Teresak esan duen bezala, askatasunez. Oztopa direla, garai hartan Teresaren garaiak izugarriak da gorre baditugu handiak. Baina askatasunez, batez ere espiritualitate bidean, askatasunez jokatu behar dugu, Kikilduta inola zer ezin gindezke, gainentzian porrota ingo dugu. Eta askatasunak asko eskatzen du. Eta hor da, desafio bat. Erronka bada, eta hortik jo behar dugu gainentzian. Eta erronka horrei helduz iraungo dugu momentu hau igarotzen, Bestela, geratuko gara, aurre burua zutik tentukiko badugu, hor jarraitu behar dugu. Erronkari aurre eginez, eta borondate honenarekin aurrea, jo? Ez gaitezela ezerk atzeratu edo zapaldu edo kikildu baizik, aurrera. Inorrez dago guri hori oztopatuko gaitunik. Inorrez, ez da inorrere. Ez da inungo legerik, eto ez. Hor geure buruan jabe eta aurrera egiteko gai gera gainera. Eta aurrera egin behar dugu. Hor dauko jokua. Eta erronka handia bai. Bueno, zerbait gehiago izango ala izan dugu momentu hemen. Bueno, nik txalotuko nuke izkune elkartea. Bai. Berla hori ekartzea.